Bueno, urriaren egunon, urriaren 12, eguaztena, jaieguna. Eta hemen, lehenengo, ikusten dozuena da, ikusten dozuenak, erositako, aretz amerikarra diez, mikorrizatuak, eta, ia, supotzen da, egunen baten, hortxe be, perretziko gongo izela. Ia, zer, eskentzen oskon gorko egunak, euria probeten dau, 6 litro, eta, gehiago baleko sobeto, baina, ezin gara kejau. Hemen txea lehenengoa, baina, hau ez dugu hortuko, biharko itxeko dugu, ia azten dan. Eta hemen dau, azken bi egunetan, itxitakoa, bere horretan. Beraz, gaurkoak ja, agur. Itxure baten, leku ezberdinetan eta azten hasi diez. Rusula batzuk ja badauz, eta movimentu apur bat ikusten da. Hemen beste bat, eta hemen beste bat. Horretz aparte, engortziz bai hemen, eta bai hemen. Honen be, jente askok, behar da ez du sartuko, baina ondo gozoa diez. Hau be, urki eder baten azpizen, ederra. Eta hortxe beste eder bat, beste bat. Emoten dugu, movimentua dauela, perretxiko zertxo bagitxo dau, eta beste bizitasun bet. Eta hori honek, egizan, zortze kalterik ez zengo, hemen beste bat. Hauze, bizerko. Beste bat. Mul honetan, orainate, ez dugu ez etopau, baina, ja, hasi da. Edarto. Aztain arbolan. Aztain artien. Ze politxe. Ze berrata, ze politxe. Perretxiko zale izan. Hau ikusi, eta ezin geratu emoziono barik. Ze politxek, eta ze zinjuak, eta ze ederrak. Beste bat, orkipien. Norbere basoan, urte osoan presteetan, garbitu, urtietan, hau dana prestau eta ikusta gero, taolako hauze bat opetie, ze ederra. Dana gala, banaka ikusten diez, eta normalien, perretxikotan da biena badaki askotan taldeka egoten dizela. Horrek izan gure deu, urremogunetan, egongo dela, joko dagoela. Hau be, bizerko. Eta hauze faltan botatzen eguena. Horten, ikusten dudan, lehena. Eta hau be, zantzu ona, boletzutarako, eta edozein perretxikotarako. Politxe, beraz. Ardi janda dago, baina politxe. Fez handi ez badeko be, txikitxu ganez, bizerko. Inguru honetan egiten da, baina ustuan gaur, ez dago. Hori izan ezik. Baina ondoan beste humuzertzu bat. Hau ja aritxan, eta bakarri dau, eta lehen izan doa moduan, ziurrenik, torriko diz. Atzo ingurune hau erakutzen hauen, hau sasiz eta otaz jositxe egon zan, eta hemen dauzen urkizek berton jaiotako adiez, eta gero miestu indoguz, apure sakabanatu, baina beste alde honetan, eta hemen ikusten da, hemen mukurri ikusten da, hemen bertan, akasiz josiz egon zan, akasiak bota, eta urkizek eta landatu baino zen. Eta urki hauek geuk erindakoa diez. Eta hemen ez beste leku batzutan be, sartu doguz. Lehengo hemen jaso berton hasize, erein, eta gero arbola lortu, mikorri zau, eta sartu. Hemen perretiko sasoia izan ediz, justo zazpi egun, sortzi, horreko egun, baina horreko lehenengo egunien ez gainu mezer batu, eta batzen gabizen ediz, zazpigarren egune da, eta gaur emankorrena.
eta oso politek. Oso politek. Eron baten bat be pasautu egon da. Eta, bueno, hori ere iteako izango da. Hemen ez da ezer, arpiri galtzen. Bueno, ez gara kilora heldu, 995, baina oso ondo. Bueno, hauze izan da dana, eta hurrengora arte.